artxibo formatua daka, eta barruan 5 liburuxka daude. Lehenengoa prozesu biluzia, Metro Kuadrokak idatzitakoa, pixka bat hemen kontatzen da antzerkian prozesua nola izan dudan, eta antzerkiaz gain prozesua orokorrean nola izan dudan. Daude antzerki zatiak alde batetik, eta pixka bat lotuta ere Indian erabilidean ariketa motak, bai antzerkirako prestatzeko edo bestela tailerretan proposatu dian ariketa ezberdinak. Bigarrena Mariarena. Hementxe pendrivean dago nik sortutako ikusentzunezko pieza, dokumental laburra. Esango nuke saiakera moduko bat dela, Torrealdaik artxiboarekin zuen harremanari buruz eta artxibo biluziaren ideia horri buruz. Eta hoixe. Hirugarren atala nerea artxibo biluzia, memoria eta desira. Jarri nion izenburua, eta egunerokoa da, 5 atal ditu, eta lehenengo 3 dira pixka sorkuntza prozesuko 3 puntu, 3 geltoki edo, eta gero Gasteiz eta Usurbileko azkenengo 2 dira pieza ikusi dira jendaurrean eman zenekoak. Eta, sormen prozesua islatzeari edo hori nolabait ere narratzeari eman diot garrantzia, askotan ez dagulako ukitzen horrekiko, ezin izaten dagulako horretara sartu ez, edo hori lortu, nahiz eta egiadan talde asko berean prozesu buruz hitz egiten dutela, baina nahiz zentzortan pixkat kanpotik nengon. Eta gero baita ere, bai aipatuko nuke, hemen sartu ditugula zirriborro batzuk nire uste Bilbokoak diala. Bilboko sormen egonaldian horrelako kuaderno baten idatzen dituen gauzak, orduan hemen dago nire letra ulertezina, eta baita ere nahi izan genuen sartu islatzeko, baita ere, azkenean dokumentuari buruzko gogoeta hori eta artxiboari buruzko gogoeta hori oso presente dago, eta hori izan zen baita ere kinu bat. Bai, eta gero beste bide buruzka dago. Gero aipatuko daileke Danielek. Azkenean liburuak detaile asko ditu. Eta, hemen justu sartu dugun zatitxoa Torrealdai berak erabiltzen zuen liburuak klasifikatzeko erabiltzen zuen kodigo moduko bat da. Eta, holako gauzak ere sartu nahi izan ditugu, zako importantea izan du da bidean topatu ditugun informazio guztia. Eta, gero hurrengo liburuxka izango litzateke Nagore Legarretarena, berak indu lana prozesua buruz ezerre jakin gabe, guk eskutitz bat bidaltzen genion, adibidez hemen dago lehenengoa guk bidali genion olako lantxo bat egiteko, auto-performance bat egiteko, eta gero ondorenean bere emaitza ez. Aipatuko eta hau, kuriosoa dalako, ze emaitza hau bere momentuan galdu dintzen bidean, eta berriro egin behar izan duzun, eta azkenean gero biak batea iritsi zian, eta artxibo galdua errepikatu zen gure proiektuaren barruan. Eta, hola dijoa, hau da bidali genion bigarren eskutitza, eta gero, bere emaitza ez. Nikan nago dela. Bere emaitza. Eta, horrela, bidali genion eskutitz guztiekin. Egia da berak, formatu ezberdinetan eta askein ditula lan guztiak, eta gero haien eta biok pixkate arduratu gehala forma ematen bere lan guztiei egokitzeko formatu honetara. Eta gero ere, dauka azken horrian berak ere pixka bat esplikatzen digu berak nola indun lana iritsi zaion lan hori iritsi zaionean, berak bere aldetikan nola indun lana. Eta azkeneko liburuxka, esango genuke publikoaren liburuxka dela,
antzezlanean momentu batean galdetzen delako ze historio nahiko zenuken pasatzea historiara. Eta hemen daude estrenora bitarte egin dian ensaio ireki guztietan, eta estrenoan bertan jendeak idatzitako beraien esalditxoa. Nia gauza banda ez gaitu posible baldin bada. Iruzet pilo bat asmatu zenutela, azkenean Mariak, nik eta Nagorek lan egin dugu pixkat modu desberdinean prozesuarekiko, ez? Mariak zenbatela jasotzen zuen, nik zenbatela jasotzen nuen eta Nagore zenbatela jasotzen zuen, eta gero, goratzen ez, elkartu ginean lehenengo aldiz deno batera ikusi genunean pieza hemen, surtea egin. Hor, goratzen Nagore zegon, erabat, karezuan ez ezagan ez ikusita, eta esentxazio desbrein jazian. Baina hori niretzako opari bat izan da baiteri ikustea horko oihartzunak nola lotzen dian, eta uste hori ere oso ekarpen interesgarria izan dela, eta liburu hontan hori guztia bilduta dago, eta hau eta obra ikusita ematen du oso ikuspegia beraz bat sormen prozesu bat zer dan, eta zentzurtan niri oso eskertzekoa iruditzen zait.